lehen esan dut, Euskal Herria Bilduk bete egiten dula bere hitza. Eta guk ikasi genuen txikitan, gurasoek ikasita, Euskal Herrian, hitza betetzen duena nola baitere errespetoa merezi dula. Hemen badira batzuk hitza bete ez dutenak. Hemen ez dira kapaz izan akordioak lortzeko. Eta horregatik Euskaldunak, zoritxarrez, Espainiar Estaduari lotua gaudelako, berriz ere konbokatua gera urnetara. Eta gu gauza bat esan nahi dugu jendeari, saritu behar da hitza betetzen duna. Zer eta saritzen baldin bada hitza betetzen ez duena, hitza ez betetzen jarraitu egingo du. Eta hori gogoratu behar dugu. Eta beraz, batzuk esaten dute pereza ematen dietela nolabait ere berriro ere hauteskundeak. Eta guk esaten duguna da, pereza ematen duna da Euskaldunak oraindik orain Espainiar Estaduko eta Estaduaren menpe egotea. Pereza ez, aukera badaukagu. Aukera bat hitza betetzen duenari saritzeko eta hitza betetzen ez duenari zigortzeko. Eta aukera badaukagu berriz ere nahi ez gaituzten hoien aurrean berriz ere Madrilen egoteko lehen aipatutako programa hori defendatzeko eta sutsuki defendatzeko Espainiar Kongresuan. Beraz, beraie jungo dira bozkatzera, independentistak eta ezkertiarrak jungo gera bozkatzera eta gehiago izanen gara. Katalunian, Euskal Herrian, Galizian eta Espainiar Estaduan.